Beno, tutorial honetan eragiketak berraketekin nola egin ikusiko dugu. Eragiketetarako berraketen hainbat propietate ikusiko ditugu tutorialean eta oso garrantzitsuak dira propietate hauek buruz ikastea. Bai, aurrerantzean pila bat erabiliko ditugulako. Beno, hasi aurretik bi gauzatxo nahi nizuen azaldu ala ere lehenago. Zer dan karratua eta kuboa? Bi berraketa berezi dira, bai? Zenbaki bat, bi berretzailearekin berretzea, zenbaki horren karratua kalkulatzea da. Hori desaten digutena, eta biratu zergaitik. 5 ber 2, bi berretzailearekin 5, bi berretzailearekin berretzean, 5 bider 5 egiten dugu, 25 ematen digu, bai. Eta hain zuzen, 25 da, eregitzen den karratua, 5 laukitxoko aldea eta beste 5 laukitxoko aldea eregita, bai, hemen barruan, zenbatzen baditugu, 25 laukitxo daude, bai. Orduan, 5 ber 2 esaterakoan 25 dela, 5 karratu ere adierazi dezakegu, bai, 5en karratua, bai. 5en karratua esaten digutenean, 5 ber 2 esan nahi digute. Beste gauzatxo bat, kuboa, zenbaki bat 3 berretzailearekin berretzea, zenbaki horren kuboa kalkulatzea da. Hemen, konturatzen bazaret ere, 5 ber 3 egiten dugunean, egiten ari gara 5 bider 5 bider 5, eta honek ematen digu 125. Eta hain zuzen, 3 dimentsiotako kubo hau ere ikitzen da, kuboren aldeak 5ekoak direnean. Bai, 5 bider 5 bider 5, hain zuzen hemen barruan sortzen zaizkigu 25 laukitxo. Orduan, 5en kuboa esaten digutenean, 5 ber 3 esan nahi digute. Vale? Orduan hori, kontuten izateko, karratua da ber 2, eta zeozer kubora da ber 3. Berrekizuna hamar duten berraketak. Honek berraketa bereziak dira, bai? Unitatearen ostean, berretzaileak adierazten duen adina 0 jarriz lortzen dugu emaitza. Zer esan nahi du honek? Demagun, ematen digutela 10 ber 9. Honen emaitza, izango litzateke definizioaren arabera, unitateari jarraituz, berretzaileak agintzen duen hainbat 0 idaztea. Unitatea idatzi eta zenbat 0 ditugu 9 bat birela, bale, bauz izango litzateke 10 ber 9. Hau ere, alderantziz ikusi dezakegu. Ematen badigute, zenbaki luze hau, zenbatu ditzazkegu 0 kopurua, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, beraz badakigu, zenbaki hau izango litzatekela, 85, aurretik dagoen 85, bider, 10 ber 11. Bai, 11 0 ditugunez, 10 ber 11. Bale, edo orain, hasiko gara ja berreketen propietateekin. Biderketa baten berreketa. Demagun daukagula, 2 bider 3 biderketa hori eta horren berreketa. Bai, horregatik da, biderketa baten berreketa. Kasu honetan, parentesi arteko egin genezake lehenengo, 2 bider 3, 6, eta geratzen zaigu ber 3, eta bakigu 6 ber 3 dela 6 bider 6, berreunda ma 6 alegia. Baina, ere, hemen deduzitu daiteke propietate bat, biratu. 2 bider 3 ber 3 egiterakoan, egin beharrean lehenengo parentesi barruko ere egin dezakegu 3 honek eragiten ari dionez 2ari eta 3ari, 2 ber 3 eta 3 ber 3. Bai, hemen daukaguna. Eta honek emango liguke, 2 ber 3 da 2 bider 2 bider 2, 3 ber 3 da 3 bider 3 bider 3, alegia 8 bider 27, eta konturatzen zarete moduan emaitza bera lortzen dugu. Orduan, hemen deduzitzen dugu propietate bat, bai. Daukagunean biderketa bat, parentesi barruko egin dezakegu lehenengo eta gero berraketa, edo berretzaileak eragiten dienez biei, jarri dezakegu lehenengo berrekizuna ber n eta bigarrena ber n. Formulatxo hau oso garrantzitsua da eta buruz ikasteko komeni zaizue. Bale, adibide bat, biderik errezen adibidez erabiliz, kalkulatzea eskatzen digute ondoko berraketa. 5 ber 6 bider 2 ber 6. Hemen, ikusten egingo dugu kontrako prozesua berraketa egiteko. 5 ber 6 egitea oso komplikatu da. 5 bider 5, bider 5, bider 5, 6 aldiz hori biderkatzea buruz oso zaila da. Baina, berretzaileak berdina direnez, eta biderkatzen ari direnez jarri dezakegu 5 bider 2, eta guztia ber 6, bai? Ze ber 6 honek eragiten ari dio 5ari eta 2ari. Eratzen zaigu 5 ber 6 eta 2 ber 6, bale? Horrela adierazi dezakegu. Lehengoa, baina kontrako aldera egin dugu. Bai,
Orduan, hau errazagoa da, lehenengo parentesi barruko egiten badugu 5 bider 2 10, geratzen zaigu 10 ber 6. Bai? Eta badakigu 10 ber 6 dela unitatea jarri eta gero atzetik 6-0 jartzea. Hauxe da, ikasi beharko duzuen propietate bat, oso garrantzitsua. Kontuz, askotan egiten duzuen akatsa. Miratu, 2 gehi 3, parentesi artean berlau, ez da 2 berlau gehi 3 berlau. Bai, propietate bakarrik erabiltzen da biderketa baldin badaukagu hemen. Bai, 2 bider 3 daukagunean bai eragiten ari die biei. Baina batuketa dugunean ezin dugu banatu 2 berlau gehi 3 berlau. Hau ez da sekula egin behar. Bale, zatiketa baten berreketa. Berretzaile berdineko berreketen zatiketa. Bueno, kasu honetan, imaginatu daukagula parentesi artean 6 zati 3 berriro, egin dezakegu lehen bezala, barruko lehenengo 6 zati 3, 2 berriro geratzen zaigu, eta azken finean 2 berriro da, 2 bider 2, 8. Bai? Baina, propietate bat ere, biderketarekin bezala, aplikatu dezakegu. Zatiketa denean ere, berretzaileak biei ere egiten dienez, aplikatu dezakegu lehenengoa berriru, eta bigarren terminoa zati, kasu honetan zati, bigarren terminoa berriru. Alegia, 6 bider 6 bider 6, zati, 3 bider 3 bider 3. Eta hau da, berrondama 6, zati, 27. Lehen bezala, emaitzak kointziditzen dute. Ba, hemen deduzitzen dugu, bigarren propietate bat, bai. Zatiketa bat dugunean, bai, bi zenbaki zatitzen ditugunean A eta B, egin dezakegula, eta horren berreketa, egin dezakegula lehenengo terminoa ber n, eta zati, bigarren terminoa ber n. Bale. Adibide batekin ere ikusi dezakegu. Baldin badaukagu, baina egingo dugu kontrako prozesua. Kasu honetan daukagu, berretzaile berdina, bai, n, hemen ere 3 eta 3, eta bi zenbaki zatitzen. Egin dezakegu hemendik ona pasa. Egin dezakegu berretzaile berdina direnez, barruko jarri zatitzen, 12 zati 4, bai, eta guztia ber 3. Eta horrela askoz ere errezago zaigu egitea, ze 12 zati 4, 3, zenbaki txikia da, 3 ber 3, badakigu egiten, 3 bider 3 bederatzi, bider 3, 27. Bai, asko erresten digu formulak aplikatzea ariketen ebazpena. Berrekizun bereko berreketen biderketa. Bale, kasu honetan, berrekizunak berdinak direnean, bai, eta biderkatzen baldin badaude, egin dezakegu, hau da, kasu normala ez, 5 bider 4 bider 5 berriro izango litzateke, 5 4 aldiz biderkatzen, bider 5 3 aldiz biderkatzen, alegia 5 ber 7. Hor, errez ikusten da, egin duguna dela, 5 ber 4 bider 5 berriro dugunean, berretzaien arteko batuketa. Berrekizuna uzten dugu berdin, 5, eta segiten dugu berretzaileekin batu, 4 gehi 3. Berez, 5 ber 7. Orduan, dauzkagunean, bi berrekizuna berdina direnean, biderkatzen, berretzaileak batu ditzazkegu. Hori da, gure bigarren, gure formula, bale? Orduan, ale orokorrean, ba hori, berrekizun ikusten dugun moduan berdina denean, berrekizuna uzten dugu eta berretzaileen batuketa egin dezakegu. Berrekizun bereko berreketen zatiketa. Kasu honetan, berrekizunare berdina dira, baina daude zatitzen. Bai? Ikusten dugun moduan, 5 eta 5 berdina dira eta daude zatitzen. Orduan, kasu honetan zer egiten da? Ba, berrekizuna uzten dugu eta berretzaileak batu beharrean biderketan bezala, zatiketa dena egiten dugu berretzaileen kenketa. Bai? 5 ber 4. Orduan, formula orokorrean, hemen ikusten dugun moduan, A ber M zati A ber N, berrekizuna berdina denez, berrekizuna uzten dugu eta berretzaileen arteko kenketa egiten dugu. Berreketa baten berreketa. Hau da, berreketa bat daukagu, 5 ber 4, eta horren berreketa. Guzti hori ber 3. Kasu honetan, egiten ari garena da 5 ber 4, 3 aldiz, 5 ber 4, bider 5 ber 3, bider 5 ber 5 ber 4, bider 5 ber 4, bider 5 ber 4. Bai, alegia, lehengo propietate aplikatu berrekizunak berdina direnez eta biderkatzen daudenez, berrekizuna uzten dugu, eta berretzaileak batu egiten ditugu 4 gehi 4 gehi 4. Eta azkenean 4 gehi 4 gehi 4 zer da? 4 bider 3. Bai, 5 ber 4 bider 3. Alegia, 5 ber 12. Bai, konturatu bazarete egin duguna izan da, berreketa baten berreketa dugunean, berretzaileak biderkatu 4 bider 3. 12. Bai, berrekizuna berdin utzi eta berretzaileak biderkatu. Hauxe izango litzateke gure hurrengo propietatea.
eta azkenengoa berretzailea 0 duten berreketak. Bueno, pixkatxo bat ulertzeko hemen azaldu dizuet, adibidez, 5/3 kasua erabiliz, eta zatiketaren propietatea aplikatuz, ikusten dugu adibidez 5/3 erabiliz 5/3 zati 5/3, bai, berrekizuna berdina direnez, utzi dezakegu berrekizuna, eta berretzaileen arteko kenketa 3 ken 3, 0, 5/0 geratzen zaigu. Bai, orduan, hau da nahi duguna jakin, zenbat da 5/0? Bai, berretzailea 0 duten berreketak zenbat emate dute? Ba oso erraza da, ez? Miratu, 5/3 zati 5/3, da 125 zati 125, azkenean da zenbaki bat zati bere burua. Eta hori beti da bat. Orduan, edozein kasunetan 5/0 izango da bat. Alegia, edozein zenbaki behar 0, beti bat izango da. Hau ere, ikasiko dugun propietate bat izango da. Beno, guzti hau eta hainbeste formula ikusita gero, praktikatzeko ondoko ariketak egitea eskatuko nizueke. Orduan, hauek etxeko lan moduan, etxean egiteko, eta hurrengo gunean klasean zuzenduko ditugu. Hoiz izan da guztia. Animo eta ekin lanari.